Ia 2 aste pasa dira olatu denboraleak Donostia astindu zuenetik, baina kalteak begibistakoak dira oraindik hiriko bazter askotan. Udaleko langileek premiazko konponketak egin dituzte herritarrentzat arriskurik egon ez dadin, baina lan asko gelditzen da oraindik. Kursaleko zubian esaterako ez dute esia kendu eta ipini gabe dago urak eraman zuen baranda zatia. Gainerako zubietan ere behin-behineko konponketak egiten dabiltza. Todos los elementos que son de piedra son bastante lentos de fabricación y aproximadamente cada pieza pues estamos fabricando una pieza al día. Hondartza inguruan lokal eta negozioak garbitzen ari dira oraindik, hondarrez josita daude eta ez da lan erraza. Estamos sacando la arena. Es un trabajo muy lento porque hay que hacerlo todo a mano. Hondartza denboraldirako dena prest eduki nahi du Donostiako udalak. Getaria eta Zarautz artean 634 errepide nazionala konpontzeko lanak datorren astean hasiko dira, 4 aste iraungo dute eta 55.000 euroko kostua izango dute, dena Gipuzkoako Foru Aldundiak ordainduko du. Kalteak zenbatzen dabiltza berriz Hondarribian Iger itsasargira eramaten duen errepidean. Errepidea erabat itxita dago lur-jausien eraginez. Zarautzko Malekoian eta Getarian hauexek gaur jaso ditugun irudiak, taberna eta negozio asko itxita daude oraindik. Kaltedun batzuek aseguru partzeorgoaren kalte ordainak jasotzen hasi dira. Bermeon udaberrira arte itxaron beharko dute denboraleak portuan eragindako kaltea konpontzen hasteko, zuloak tapatzen dabiltza, harri eta porlanezko bloke handiak ipiniz, baina behin betiko irtenbidea baino ez da.